ulertzen du. ¡Guau! ¿Qué pasa? Ah, ona. Ue, ze ona! Guau, ya está. Bueno, beti dago baliabide tekniko bat eskura, jakinarazteko. Ondo. Joe, ze ona. Oso ondo. Oso ondo bai. Ba, bagoaz? Venga. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, goizeko 10:29 minutu ditugu. Eta aurkezpenean esan bezala sustatuko lagunak prest, ostegunero bezalaxe, irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai. Twitchen sustatuko kanalean saio hau, esan bezala ikusteko aukera. Teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte sustatu.eusen, eta horietako batzuk aukeratu eta mentxe gurean kontatzen dizkibute. Luistxo Fernandez, egunon. Egunon bai. Zer moduz? Bueno, pues ondo, eguraldi ona eta albisteak emateko prest. Primeran, bueno, esan bezala, teknologia, euskara, denetik partekatzen duzu egia esan sustatu.eusen. Eta munduko gauzak Hori da. ere bai, gaur halako batzuk dauzkagu, teknologia albiste orokor batzuk. Gero ere, gaurkoan hasiko gara, asarraldi batekin. Musk eta Trump, esaten duzu? Hori da, bai. Bueno, bai. Historiaren giro bat izan da hau ere, Luisxo. Bai, bueno, baina ez da oso larria, ez? Guk ez dugu zeuririk izan, eta eurak ere basarretu dira, baina orain atzera egin omen du. Bai, Bai, atzoko albistea zan, damutu dala Elon Musk, esan dituen batzuk, claro, dirua ikusi du jokoan, eta, bueno, joan den astean oso azerre, orain goan ezain beste, ez dakigu. Baina, bueno, guk, fijatu, behintzat, Estatu Batuetako gobernuan zeukan kargu bat utzi zuen. Bai. Haserre aldi horrekin edo lehenago, edo takit ze gauza izan zen lehenago helioa edo arrautza. Baina, Estatu Batuetako politikan Trumpen neofasismo horrekin hainbeste implikatu zenetik, gauza jakinetako bat izan da, bere negozioek izen txar bat hartu dutela. Hori da. Eta ezagunenetakoa bada Tesla, eta Teslak ikusi ditugu errepidetan, azkenengo urteetan, gero eta gehiago, baina, errepaso azkenengo hilabete hauek izan dira, Teslen salmentak eta bera dijoaz. Eta erakutsiko dugu, behin genuen artikulu bat horri buruz, ez? Zelan eragin dion, asteburuan idatzi genuen, berriro konpondu baino, aste honetan berriro adiskidetu baino lehenago. Eta grafiko zenbait eta datuak eta bildu genituen, eta hor ikusten da, urterik urte, azkenengo lortu genuen apirileko datua da, zenbat Tesla saldu ziren Europako hainbat herrialdetan, eta jetxiera hor zerrendatutako txikiena, Espainiakoa da, 136koa, baina hori ere nabarmena da, eta Suedian 181koa. Eta honek esan nahi du, kontzesionarioak eta larri ibili behar dira, Euskal Herrian bada baten bat. Eta ez dakit nola ibiliko dira. Gainera, joan den asteko komitateko bat zen, progresiak edo pixkat Musken politika neofasista eta jarrera neofasista hori egin gora ezagun besoa agur nazia egiten altxatzen. Hoi egin uzkurra gartzen ziren bezeroek, ez zutela nahi markarekin asoziatu, baina gero Trumpekin esarretu denez, Estatu Batuetan ere, sektore maga esaten dute Make America Great Again horrek ere, asarretuko ziren Muskekin. Gainera, horiek dira, guazen gure petrolioa erretzera, gure pick-up truk haundi horretan, ez eman niri erdipurdizko trasto elektrikoa patinetera baliz bezala. Bueno, salmenta jetxiera etorri dakiokela alde guztietatik. Eta, pena hundirik ere ez dugu hartuko. Hemen pertsonalki, Bai. Eta, beste grafikoren batera joateagatik, modelo zehatzetan ere
oso bera pasatu da Tesla famatuena, hau dira, bernoizkoak dira, baita ere apirileko datuak, Vale. 5.000 Tesla Y-koa, dela Bai, modelo modeloa. ezagunena nonbait, hori jetxi da salmentetan, 10. postura, eta dago, Europar markak dira, elektrikoak eta saltzen dira gehiago, baina Bai. marka txinatar bat ere sartu da, BID delakoa, eta modelo jakin bat, eta hori ere albistetzat markatu zuten. Modelo txino bat, modelo Tesla baten aurretik Europa. Bueno. Eta, bueno, hola, autoestatistikak eta begira pixkat dokumentatzen ari ginela, artikulu honetara beste grafiko bat ere, ez du zer ikusirik Teslarekin, baina, zeuden, beste grafiko bat pasatu da, horri pantailan, baina Errusiako automarken merkatu hau, eta, pixkat aprobetxatuz Arga ibaia holtza zendeatik igaratzen dela, hau ere pegatu genuen artikuluan ikusteagako Ukrainiako Gerraten invasioa ondoriok edo. baino lehenago, eta mendebaldeko enpresak eta merkataritzak Errusiari egindako boikota, ez dakit batak besteari, edo elkarri, edo nola izan da, merkataritzaren dibortzio, santzioak tartean, bueno. Saltza horren ondorio, grafikoak erakusten digu, 2021 batean gehien saltzen zian markak zirala. Koreako Kia eta Hyundai, Lada dala marka indigena errusiarra, Volkswagen, Renault, Toyota, hau da, Asiako edo Europa mendebaldeko marka mendebaldetarrak, esan dezagun, Ego Korea eta Japonia ere kategoria horretan. Eta ze gertatu da, zigor ekonomiko, merkataritza saltza horren ondoren eta Ukrainiako gerrara, iazko datuetara begira, Ladak segitzen du bere merkatuaren laurden batekin, igo indu pixkat, baina desagertu dira, ez dakit logikoki edo nola, Europako marka horiek, eta dauzkagu izen batzuk, Chery, GVM, Geely eta Changan. Eta horiek dira, kotxe txinatarrak. Ez dakit gasolinazko edo elektriko, baina horiek hartu dute, lehenago, guri ezagunak zitzaizkigun, eta Euskal Herrian gehien saltzen diren autoetako marketako batzuk ditugu, Kia, Hyundai, Renault, Volkswagen, horien ordez marka txinatarrak. Nolako eragina, Bai, ez dakit hau teknologia den, baina igual bai. Uste du kotxe txinatar hauek direla baita ere merkatu elektrikoan. Adibide bat ikusiko dugu modelo batekin, eta ez hemen aipatuta dagoen marka batekin. Baina etorriko da hau ere, uste dut, etorri daitekela kontu hau. Buena ere, bai, marka txinatar hauek gero eta ezagunagoak egitea. Autoen aitzakiakin eta musken aitzakiakin egin genuen artikulotxo bat. Oso ondo. Bueno, eta hori kontuan izan da, Europan mailan. Gaudela. Ez Txinan. Ez Txinan. Bai. Arau bat datorren astetik, aurreatu gara pixkate albiste emateatik, berotzeagatik, ekainaren 20an da, hori da, bihar 8. Albiste bat egin baldin baduzute, zerbait suposatuko du guretzat? Bai, telefono erosketetan. Eta da, telefono eta tabletek Europako batasunean bete behar dutela zuzentaraua deitzen dan Europako batasuneko arau bat, horrekin regulatzen dira merkataritzako eta kontsumo gaietako hainbat gauza, praktikamente guztia, Euskal Herrian ere, logikoki, eta, zuzentarau hau bat ezarri zan orain dela 2 urte, egon da prestakuntza fase bat, eta, deigarriena da, garantia batzuk bete behar dituztela telefonoek, saltzen direnak, telefono mugikorra eta tabletek, bat da, sistema eragilea egon behar dela berrituta gutxienez 5 urtez, hau da, ezin zaizu telefonoa gelditu edo ez dela berrizten sistema dela Android edo dela iOS 5 urtez. Enpresa batzuk bazeukaten hori
eta epe luzeago bat ere bai, Googleek agintzen omen zuen bere pixelet Pixel. mugikorrentzat eta Samsungentzat ere bai, 7 urte, baina modelo bat irten eta 7 urtera arteko epe bat zen. Vale. Edo Xiaomik ere bai 5 urtekoa esaten zuen. Baina gauza bat da, modelo bat irten eta kontatzen hasi, eta beste bat modelo baten azken alea merkaturatu eta ondoren. Vale. Orduan, azken alea merkaturatu eta gero zuk erosi delako denda baten, igual ez da epe berdina, baina bada gutxi gora bera erosten duzun unetik 5 urtera, eta ez modelo hau irtentzan 2023an eta ordutik hasita kontaketa, orduan garantia zehatzago badauka. Eta beste garantia batzuk ere badaude etiketan etorriko direnak. Eta erakutsiko dugu etiketa, bueno, artikuluan dago, baina ona ere pasatuko dugu. Bentxe artikulua, eta, jono naiz. Begira. Bueno, etiketa ondi xamar badan, ez dut uste hau pegatuta ongoanik telefonoan bertan, betzatu dut bere kutxan. Ikusten ez duenarentzat, hozkailu edo garbigailutan agertzen den. Elektragailuetako etiketaren lehengusua da, eta lehengo adierazgarria, orain ikusten duguna da, gailu horietan ja ezaguna egiten zaigun kolorezko marka bat efizientzia energetikoa esaten digutena. Gorria txarrena, berdea, berdeena, efizientzia energia kontsumoaren aldetik. Orduan, baina gero beste datu batzuk daude, diranak espezifikoak mugikorrenak. Nik izan dut hau, kutxan etorreko dela, ez dut uste hau mugikorra eguiko deni pegatuta, ez pa, mikro pegatina bat intioten, ez da ikusterik. Baina, bueno, norbaitik erosten badut, abisatzen badigu, atorren ostealetik aurrera, hola non datozen, pues izango dugu. Bata da, bateria iraupena agindu behar dizu, zenbatekoa da. Orduan hartzen baituzu bi kutxa, hor adibidean 15 ordu iraungo duela, esaten du, eta beste batek esaten dizu, beste ordu bat. Honek bateria iraunkorragoa dauka. Ze baldintzatan ez dakit. Dan erreposo kompletoan, edo erabiliz eta, baina, bueno. Hori esan behar nizun, ez? Adibidez, zertan... Ez dakit. Ez dakit, egin dezakezuna da bai bintzak konparatu, eta bintzat neurketa ustez berdintxua egingo dute modelo bat egin eta bestearekin. Orduan, gero, ez da zehatz izango, baina, bueno, ez dakit, reposoan izango, ez dakit. Gero, ikusten dugu, ez dakit ikusten anondo, mugikor batola erortzen bezala, dauka atal bat, eta da, ze resistentzia maila daukat mugikorrak erortzen bada. Eta, bueno, pues hor ere, A ona eta 5 mailatako txarra, 5 mailatako nivel bat omen dago. Bueno, nik beti funda, aurretik etatzen. Hori, digutu gomendagarria dela. Gero dago, konponketa herramienta batzuen ondoren, konpongarritasuna. Ez dakit nola neurtzen duten, baina estandar batzu daude. Pieza asko daudelako, edo ez? Edo iPhone hau ezin duzu konpondu, ez bada Kaliforniara, edo beste batzuk, suposatzen dut, edo zein arrunt xamar batean konpondu daitekeela, eta hor ere 5 mailatako nivel badago, gero baita dago ere kargarekin zertuta, X1000 kargagailua zenbat aldiz kargatu daiteke. Bueno, hor isa eta I agertzen da, baina hor zenbaki bat agertu behar da. Eta minimo zenbakia da 800. Esplikatuko du, 800 X. Zer zan edu 800 X bateria zein horren ondoren? 800 aldiz kargatu daiteke. Kargatu behar da, gutxienez, mugikorra, iraunez, bere bateria kargaren 80% eutsiz. Denborarekin bateria gaitasuna
galtzen da. Hor ikusten dugu 15 orduan, Bai. hori hasieran litzateke iraupena. Urte batzuen buruan, 12 ordutan geratzen zaizu. Bueno, 80% jetxi arte, gutxienez 800 karga ekintza. 800 Bueno, egun dira, gutxi gora, bera, ez dakit izan leke. vale. Bueno, nik gauetan uzten dut, eta goizetan, Bai. normalean karga bakarra egin, moldatzen Mhm. naiz. Eta, hor, gutxieneko da 800, baina gaitasun gehiago daukana jarriko doa, 1000, 1200, eta orduan, neurketen araberan, ikusiko duzu, 180 jetxi arte, karga ziklo gehiago, Mhm. aguantatuko ditula mugikorrak. Bueno, Eta azkenean horra gertzen dira tanta batzuk, bai. eta hauts zeinua eta hori da, kanpoko agenteek zer nolako A ber. sartu ote daitezkeen zerean. Bueno, Hautxe honekin uren hori da, nik enuke sartuko, adibidez, porrusalde egitera bazoaz, enuke sartuko lapikoan, baina ezetasunaren kontrako hori da, bai. maila bat euki behar du. Mhm. Eta hautsa ere bai, eta bueno, ez, omen gakoa ez da argia. Besteetan, daude mailakatze Bai. batzuk eta zenbaki batzuk esaten dizutenak berak, baina hemen estandar batzuk daude, IP78 ikusten dugu adibidean, Bai. eta, bueno, hori ikertu nahi duenak, bilatu behar du estandar horren Ja. azalpena. Ez dizu esaten oso resistentzia tal, ez dizu maila pixkat Ja. abstraktu batean Bai, bai. ikerketa gehiago egin behar duzula. Eta, Hori da. bueno, hauxe, hemen kontsumitzailearen defendatzaile bezala, Azaldu azaldu dugu, dugu orain. etiketak zer ekarriko duten, eta, bueno, nik uste dut jakingarriak direla, datu jakingarriak direla, Bai. Bai, bai, bai. guztiak, emango digut, nik jendeak begiratuko dula. Modelo bat, Bai, bestea, nik uste prezio ere baietz. bai, noski. Claro, hor ere aldaketak egongo direlako. Ba, Luisio, ez dakit hemen amaituko dugun edo Bai, bai, aski, beste bai, albiste bat ere bageneukan gure gidoitxoan, eta da, bueno, urte hasierako albiste batzuk eta ipatu genituen nola Musk eta Trump bai. iristearekin batera agintera, eta neofasismo hori, politika progresiboak eta inklusiboak nola Mhm. arriskuan jarri ziren, metak kendu zituen babesak hainbat kontutan, eta norbait konturatu da, YouTubek ere isilik bere gorroto politikaren definizioa aldatu egin duela, eta Begira. kendu dituela babestutako taldeen artean genero identitatearen eta adierazpenaren aurkako gorroto diskurtsoak. Honek, batez ere, pertsona esan denen hoien zaurgarritasuna, Mhm. handitzera datorren neurri zatar bat. Eta, bueno, Ja. albistea hor dago, utziko dugu, baina, Bai. bueno, Bueno, Trump eta albiste guztia eta Muskek informazio guztia. beste aliatu teknologiko batzuk dituztela, eta YouTube da, Bai, horietako bat. Alegia, horietako bat. Googleen enpresa bera. Hori da. Ba, Luisio, mila esker beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengora arte esango dizugu. Bai, datorren astean ikusiko dugu elkar berriro. Ondo Agur. izan. Agur.